Kaixo, gure Etxebarrieko ikaslea gara eta gure proiektu aurkeztu zuzugu. Kanika natzaia. Arazoa hiru kanika tamaina bertzean separatzea da. Bueno, erabili dugun materiala izan da kartoia, papera, kola, burdin puska eta soka puska bat. Gure zaitasun handiena kanikak zulotik sartzea izan da zergatik. Zuloen tamaina kanikak baino txikiagoak edo handiagoak egiten geniten. Eta zutabeak eta aldapak elkarren artean itxastea ere zaila gezago. Honela egin dugu. Zutabe eta maldetan tamaina ezberdinetako zuloak egin ditugu. Ondoren elkarren artean itxatu eta amaitzeko igogailuarekin batera plataforman itxatu. Ascensoria biradera batekin egin dugu. Gero biraderan burnila soka lotu eta soka ascensoria. Bueno, hain probatzen dugu. Bueno, hemen ikuste dugu separatitula. Hau izan da gure proiektuaren aurkezpena. Agur.